Asto txiki badakizu. Esan. Izugarri gau txarra pasadut, Bart. Amets gaizto bat izan dut. Aha. Esnatzean, gogoratzen nintzen amets gaiztoaz, baina gero, ahaztu egin zait. Misterio galanta. Bai, misterio galanta. Misterio galanta. Asto txiki, ari alzaren zuten. Bai, noski, segi kontatzen. Ba horixe, esaten izuna, izugarri gau txarra pasadu dala. Pentsa, esnatu naizenean bizkarra izerdiz blai eginda neukan, eta pixamaren goiko zatia terrazan zintzilikatu behar izan dut gauerako lehor dadin. Baina ametsarekin nabil bueltaka. Aizu, asto txiki, zuri gertatu altzaizu sekula esnatzerakoan, ametsarekin gogoratzea, baina gero ametsa ahaztea. Zer? Ia, sekula gertatu zaizun, esnatzean, gauez amestu duzun ametsarekin gogoratzea, baina gero, egunean zehar ametsori ahaztu eta ezin berriz gogoratzea. Ah, bai, askotan pasa zaitori, misterio bat da bai. Egon, hasi naiz zerbait gogoratzen. Hori da, tablet, telebista eta mugikor pila ateratzen ziren. Hori da! Asto txiki! Zer? Zer! Gogoratu dudala zein izan den Bart izan dudan amets gaiztoa? Eta zein izan daba? Zein izan den? Ba, mundutarrak gaixotu egiten ginen, eta ez genion dagoeneko batak besteari kasurik egiten. Mundutarrak gaixotu egiten ginela? Baina zerekin? Zerekin? Pantailekin, asto txiki. Pantailekin!